Francisco Xabierren beso ustelgabea. Bada ari bat, gaztelarrek Nafarroan eginiko konkista eta Japonia lotzen dituena. Edota Cisneros kardinalak agindutako gazteluzidioa eta Moluka irlak. Halakoetan ariak finak direla esan ohi da, baina kasu honetan akaso, ariak badu sendotik asko. Ari hori, ziur askok asmatu duzuen bezala, Francisco Xabierkoa santu katolikoa da. Mila 524 urtean, 18 urteko zen Frantziskok ezagutu ez balitu gerra eta konkista, anaien espetxeratze eta erailketa edo familiaren ondoratze ekonomikoa, hartuko ote zukeen Parisko Sorbonako unibertsitatean ikasteko hautua. Akaso bai. Utziko ziokeen ekonomikoki laguntzen Ignacio Loyolakoari, haren iragan militarra aintzat harturik lurra joa ez balego? Batek daki. Sortuko ote zuten gero bi hauek, beste 5 adiskiderekin batera Jesusen lagundia? Hori jada bakoitzaren esku uzten dut. Jainkoaren nahiak batetik eta geopolitikaren goraberak bestetik, bada santu Nafarraren bizitzari azalpenak batetik naiz bestetik hartzeko makina bat argudio. Jorge Luis Borges idazle argentinar mihizorrotzak esana du inoiz, euskaldunok bi gauza on bakarrik egin ditugula historian. Txile eta Jesusen lagundia. Bigarren honen fundatzaile eta kide esanguratsu izan zen, Indietako apostulua ez izena ere merezi izan zuen gizona. Venezia Turkiarekin gerran hasi ez balitz, lur santura iritsiko zatekeen Francisco Xabierkoa, baina horren partez, Ignacio Loyolako adiskidearekin Paulo Hirugarrena aita santuarengana jo zuen eskatzeko bidal zitzala nahi zuen herrialdera. Ordurako apaiztua Lisboara jo zuten bi Jesulagunek, 1540an misiolari izateko. Pedro Mascareñas Erroman zegoen Portugaldar enbaxadoreak eskatuta. Datu garrantzitsua da hau. Misiolan guztiak Portugalen izenean egingo zituen gero Frantziskok. Beste datu bat, duela ez horren beste arte, makina erraminta esportatzen dugun beste esportatzen genituen erlijio gizon emakumeak Euskal Herritik. Misiolaritza aterabide garrantzitsua zen, baserrik gain populatuen idealismoa praktikan jarri nahi ez zuen gazte askorentzat. Itzul gaitezen baina gure protagonistarengana. 35 urte zituen santu Nafarrak Lisboan ontziratu zelarik. Mozambikera iritsi orduko jabetu zen, Portugalko kolonizatzaileek indigenei ematen zieten tratu txarraz, eta liskarrak eragin zituen horrek. Beti eduki zuen tokiko jendearen bizitza eta hizkuntzekiko mira, eta zaila da bere misioko helburu praktikoek naiz espiritualek horretan zuten pixua bereiztea. Akaso ez da garrantzitsua ere. Ondoren etorri ziren Indiako Goa, Peskeri edota Tutikori. Egun, Malaisia den Malaka eta Indonesiako Moluka uharteetako Ambon, Seram eta Ternat, Portugaldarren ekintzarik ekialdekoena. Japonian ere egon zen, eta joaten zen tokietan ohikoa zuen gixan, testu kristauen japonierarako itzulpenak bultzatu zituen. Esan liteke Japoniakoa izan zela bere misiorik zailena. Ez zuen lortu enperadorearekin batzea ura kristautasunaren onurez konbentzitzeko. Eta Yamaguchi hirian, hortik Iruñeko parkea, kristautu zituen japoniar gehien. Alabaina, han zelarik, Indiako albiste larriak adituta, Goara itzultzea erabaki zuen. Handik ahalegindu zen azken bidaia egiten, eta zain egon zen Portugaldarrek txinatarrekin merkataritzan jarduteko zuten Shangchuan irlan. Ara sartzeko baimena lortu arte, baina espero horretan hiltzen. Wikipediak hala jasotzen du bere azken hatsa. Tradizioaren arabera, hil aurreko azken hitzak, otoitz xume batzuk, ama hizkuntzan esan zituen, euskaraz.
Lehen aldiz, Malakan lurperatu zuten, baina laster gorpua Goara eraman zuten berriro ere obiratzeko. 1554ko udaberrian, eta pentsa liteke hor amaitu zela santu nekaezin honen bizi bidaia neketsua. Kia, ez da pentsatu ere, arimak bai hartuko zion atseden zeruan, baina gorpuari oraindik geratzen zitzaion parranda. Izan ere, 1614an, Claudius Aquaviva, Jesu lagunen nagusi zen gizonak, agindu zuen besoa ukondotik behera moztu eta Erromako Gesu elizara eramatea. Ordutik kapera bat egin zioten besoari, San Inazio Loiolakoaren parean dena, elizaren albo banatan lagun biak. Zergatik eskuineko besoa? Berarekin bedeinkatu eta asiarrak bataiatzen zituelako. Esan izan da, 1.000.000 bat pertsona kristautu zituela. Gaur egun uste da, 30.000 inguru izan zirela. Beso ustelgabea ere esan izan zaio erlikia honi, baina tira, bakoitzak ikusi eta epai beza ustelgabeak adjektibo horren barruan, zenbateraino kabitzen den Francisco Xabierkoaren besoa. Aipatu dugu erlikiak, baita enborretik erauzita ere, etzuela ahaztu jabearen izatea. Horren adibide da 6 aldiz egona dela besoa Nafarroan urrutira joan gabe. Gainera 2018 urtean, Kanadako 14 hiritan egon zen, horretarako hegazkinean joan da. Alabaina hegazkin konpainiek eserleku propioa hartzera behartu zuten besoa. Mihiari kosk egin behartzaio fuerte xamar txiste txarrik ez egiteko kontu horrekin. Goara bidaietako batean iritsitakoan, Isabel de Kron izeneko emakume batek hozka egin zion eta atz txikiko falange bat kendu. Erlikia hori etxean gorde zuen familiak, harik eta 2006an anekdota irakurri eta benetakoa zela jabetuta atza itzuli zuen arte. Mihia odoletan dudalakoan nago. Bukatzeko, Francisco Xabierkoaren gorpua Goan dago. Besoa Erroman, erraiak Jerezen. Pilotarien zaindaria da, eskautena, Nafarroarena, Euskal Herriarena, Euskararena. Nafar eskuinak Xabierraldiak sustatzen ditu urtero gaztelaren kontrako erresistentziaren ikurden bere jaiotetxera. Rubens, Murillo, Van Dyck edota Goyak pintatu dute santua. Ekialdera dauden lur guztien zaindari izendatu zuten. Hori faena edonorentzat, bidaia eterno baterako kondena baita hori. Ura saria beretzat. Entzun duzun hau Euskal Herriko historia 100 objektutan podcastaren atal bat izan da. Euskal Wikilarien kultura elkartearen proiektua berriarekin elkarlanean ekoitzia. Francisco Xabierren beso ustelgabea Erromako Gesu elizan dago eta gorpuaren beste zatiak Goan, Indian. Atal honen gidoia Eneko Barberenarena da eta Intza Alkainen ahotsean entzun duzu. Sintonia eta soinuteria Nagore Etxabe Antuxunak egin du. Informazio gehiago 100objektu.eus webgunean.